Merkataritza gerra baten atarian ote gaude, Donald Trumpek altzairuari eta aluminioari ezarri berri dizkion arantzelek eta munduari emandako abisuak piztu ote dute beste arro baten metxa. Europako Batasunak datozen orduetan berretsi dezake Washingtonko bere aliatu historikoa joko arauak aldatzera doala benetan. Hori gertatzen bada, Bruselak jakingo du erantzun beste remediorik ez duela edukiko. Malmström, Europako Merkataritza Komisarioa eta Lighthizer, Kanpo Merkataritzako Ordezkari Amerikarra aurrez aurre egongo dira bihar. Batasunak bertatik bertera entzun nahi du Trumpen iragarpenak ez duela atzera bueltarik. Bai, Bourbonaren, kakauete gurinaren eta laranjazukoaren importazioa jarri ditu Batasunak miran eta gehienez 40 eguneko epea ezarri du erantzuteko. Japonia, China eta beste ekonomia handiak ere posizioa hartzen ari dira sor daiteken egoera berriaren aurrean. Euskal Herrian berriz ezinegona zabaltzen ari da euskal altzaioaren sektoraren 100 milioi euroko galerak eragin ditzakelako Trumpen azken neurri protekzionistak.